Gaurko PBL de honetan, egun osoan zehar auditorioan ekintza desberdinak izan dira eta horreta horren barruan hainbat hitzaldi edo mailen guru txiki. Arratsaldean Bazkalosteko lehenengo txandan izan dira sorkuntza hitz egiten Zurin Hidalgo esian, ka, esian taldeko kantaria eta berekin batera aintzanen zinas errealeko errealeko taldeko futbol e, kapitaina. Orain gurekin ditugu kontaigu zure pixkat Zurin zuretzat lehenengo galdera. gaurremen izango ditugun edo izan diren ikasleak guztiak dira ingeniariak baina landu dituzten proiektuetan ezinbestekoa da sorkuntza. Zer uste duzu dela, e, orokorrean sorkuntza hainbeste lekutan negonda, ikasle batek kontuan hartu behar duena zerbait egiten azten denean? Uf, Galdera, ze egona, ez bai, gomendio edo... E, nik uste lehen aipatu dugu ere bai, ez? Sorkuntza horretan, e, ez dakit, izan daiteke esparru batean o, o bestian, ez? Nik uste beti dakagula, guk barnen sentitzen degula e, non dijo behar degun. E, nora jun behar garen eta nola egin behar degun, ez? Da nik uste dara jarraitzea barneko hau hori, eta hori jarraitzea eta poliki poliki joango da, aurrera. Oso hongi, ian ese trabajo de creación, eh, el trabajo en equipo tiene eh, gran importancia. ¿Cuáles son las pautas que tiene que seguir un equipo para poder funcionar y trabajar bien? Bueno, al final que, que cada uno tenga sus roles definidos, ¿no? Creo que es lo más importante, que cada uno tenga eh, claro cuáles son los aspectos que tiene que seguir y, pues, como se dice siempre, trabajar juntos para llegar a la meta. Muy bien, y por último, para terminar ya eh, con estas preguntas, os pregunto eh, a las dos, ¿os daríais algún eh, consejo en concreto para que puedan seguir trabajando y haciendo proyectos a eh, los alumnos que hoy están aquí? continuar con la ilusión que les hizo crear el primero de los proyectos, no seguir con esa ilusión siempre y no parar de dejar de darle vueltas a las cosas, de dudar, de pensar en cómo puede ser mejor o qué cambiarían ellos. que hoy. goizean, PBL dei honetan, goiko pixu honetan ikasleak euren proiektuak erakusten dire, ari diren lekuan, egon dira, dira gaztea irratxaioko kideak, eta gaur arratsaldean hemen dago musika jartzen, txurru, eh? No, Zer asmorekin etorri zara gaur hona? Bueno, ba, lehen da musika gartzeko, oin ez da musikaik, kendu da, baina, baina bai, bueno, izango da, iru ordu musika jartzen, pixka da ambientatzen, eta gero bostetan, arratzaldeko bostetan, zuzenean ingo dugu gaztea bokseko kuadriakin, ba, zuzeneko bat, bertan dauz, Miramonen, Joseina eta kompainia, eta ingo dugu zuzeneko bat, hemen e, kampuseko bi ikasliekin, eta, eta, bueno, bertan egon godia, berba itxen, eta ez da eskuen. Eta orain arte ikusi duzu pixkate giroa nola dagoen, ze izaera edo ikusten dizu ikaslei animatuko dira gero? Ba, bai, eta jo, jende mordua ikusi dut, oza, nik etorri nase guerdi partian, eta ikusi duaz e, didako lagunak, e, e ba, bueno, e, dida zuzean eta jende mordua da, neska mordua, mutila mordua, eta lehen esan dut zuan, nahi jo, isadanak mutiak izango ziala, baina ikusten nahi neska mordua be bai, eta oza, mente politxa, urtian behin itzen da, eta lako, bastakito, lako jardunatxak itxean, ikusten oso positua, oso positua dela. Jakingo duzu gaur aurkezten dietela arazo bat, edo bueno, aurkeztu zietela ikasturte hasieran arazo bat, eta gero horri konpomidat eman behar diotela. Zein gomendio emango zenieke ikaslei, ba, zuk zure esperientziatik, zuzenen eta ibiltzekoan, horrelako arazoak sortatzen direnean zer esango zeniek egiteko? Ba, lehen da bizi, lasai hartzeko, porque azkenean arazoak etortzen dira eta etortzen dira moduan juten dira, beraz, lasai hartzeko, gauzak positibo, positibusmoak hartzeko, eta gozatzeko, disfrutatzeko azkenian, bai ikasketan, bai elanian, eta orokorrian bizitzan, orokorrian, nik uste disfrutan bila, hori dela importantiena, eta hori oinarritzat hartuta, beti aurrera. Oso ondo, ba, mila esker eta sorte ongero. So, he, apa, he. PBLD ez da egun berezia ikasle entzat bakarrik, bertan nari diren ardura ere entzatere egun berezia da. Gurekin dugu Inigo Marquez, Orona Fundazioko garapen zuzendaria, eta berak azalguko digu apur bat euren zat zer den gaurko eguna. Kontaiguzu. Zuentzat zuen zat zer esan nahi du PBLD modukoak, PBLD moduko egun batek hemen, egun, jesus, PBLD moduko egun batek hemen izateak barkatu. Ba, guretzat, e, azteko gozada bat da, eh, porque bueno, daudana gaztez eh, beteta egotea, hori ja posgarria da, ez? Eta batez ere, bueno, gure misioaren zentro-zentroan kokatzen da PBLD bezalako ekimen bat. Eh, beira, hau zaila da, esplikatzeko lutzea da, baina oronaide, ideo oso esparru berezia da. Hemen daukagu, eh, oronaren ikerketa zentruan, nola baita esateko, e, ikerketa zentruan nun ikerlango langilea daude, eta gero hemen Orona Fundazioak ere ikinean, ez, bakarri, ez dago bakarri e, Orona Fundazioa, baizik eta zuek, ez, Mondragon Unibertsitatea, eta berez, gure berrikuntzako sistema hemen dago. Eh? E, Unibertsitatea, ikerketa zentroa eta igeigeko unitate enpresariala. Eta e, horren, horren bihotza edo proiektu horren bihotza etorkizunean e, gaztea dira, ez, gaur egungo ingenieritzako ikasleak. Eta balorean jartzea gaur egun bere bere dei egunean e, bat ematea beraien urtean zer egiten duten lanari eta esparru honetan e, egitea iruditzen zai oso, bueno, oso berezgarria dela eta oso polita. Eta saria eman saria eman diezuen proiektu horretaz edo baduzu zerbait harreta ditu dizuna edo benetan harreta e... nabarrenduko zenukena? Bueno, praktikatosuna, ez? Nik uste dut e, hartu dute e, egunerokotasunean egun egun aurkitu dezakegun e, problema bat, eta horri zeiatu dira erantzun bat ematen. Eta batez ere nik hori ikusiko, ikusten dut e, interesgarriak kasunetan, ez? Egunero kotasuna egun izan dezakegun problematxo bat e, zolezen digute. Oso ongi, mila esker, da horrela segi. Ikasle egun berezia izango da, PBLD, baina irakasle ere eskatzen die bere lana. Esan, hemen dugu gurekin, Javier Royartzun, energia tituloko Koordinatzailea, zei guztuz, Javier, noiz hasi zineten irakasleak hau prestatzen, eta ze eskatu dizue? Bueno, guk nolabait ja proiektuak prestatzen hasi ginean, ba aurrena ikaslei esaten ba ze dokumentazio entregatu bertzuten, maketak nola moldatu zituzten, bideoa, postera, bueno, pixkat, horren e, jarraipena egiten, ezta beraiekin. Eta zein onura du, du, zure ustez gaur moduko egun batek ikasleengan? Bueno, nik uste eta azken batean beraiek ikusten dutela da gure ikasleak ikusten dutela ba, nolai rekonozitzen dugula beraiek egiten duten lana, ezta da? Hori alde batetik. Eta bestetik ere, polita da beraiek bakoitzak dauka nolabait ikuspegia bere tituloarena, baina ba, hogein ikusi ezakete ba, guk eh, Eskola Politenikoak, Mondragon Unibertsitateak eskaintzen dituen ingenieritzak guztietan, ba, ze proiektu mota egiten diran, ze mota lan diran, eta baita ere, ba, bueno, ba, beste titulo eta ikasleek eh, ikaslek egin duten lana. Sondo, eta azken galdera bukatzen joateko, Ikusi duzun proiektuetatik, bateromatek deitu dizu harreta eta zergatik? Zaila da, zaila da, bat e, bakarrik nabarmentzen ez da, batzuk e, teknologikoki oso maila altukoak dira, normalean pasi irugarren laugarren e, boia ja, master e, mailakoak, beste batzuk ideiaren originaltasuna, ez da, bueno, ikusi ditugu, badala horre inkubadora bat, dala, bueno, ba, modu kontrolatuan egiten den e, lorategi bat, la, e, landaketa batzuk, edo, bueno, edo esate batako, ba, irabazituen e, proiektu, ez da, izerrota, eramangarri batena, ba, bai, ere oso oso ideia originala. Oso ba, eskerrik asko eta animo. Mila eskertzuei.